Bueno, irakurri genuenean hori. Gelditu beha? Baina ze intensidade. Amaiera hau oso divertigarria izan da grabatzeko. Bai, geratu ginen, zer? 10. atala, baina zer da hoi? Angela, ni flipatuta nago, zeia laugarren denboraldiko 10. atalean gaude. Niri pasa zait, hola, superazkar. Da bai, niri ere egizan da. Baina, oraindik 10. atala geratzen da, orduan lasai egon. Bai. Eta zuek ere jakin nahi baduzuen nola izan zen 10. atalaren gidoi irakurketa? Gelditu eta guk kontatuko dizuegu. Hau izan zen, inoiz egin ez den zerbait irabazi arte. Nik uste dut bereziki 10. atalak duen edukiaren gatik. Baina inoiz ez genuen hau egin. Ekipoak proposatu zigun, igual ekainean edo, Irakurri genuen 10. atal honen gidoia, grabatzen hasi baino egun batzuk lehenago. Eta izan zen pasada bat. Eta oso gogotsu geun dena. Zuentzako fuertea baldin bada, ikustea, imaginatu guretzat bizitzea. Gainera, 10. atalaren hasieran, irakurri genuenean hori. Bai, geratu ginen, zer? Gainera gure arteko begiradak, denak hola flipatzen. Izan zen pasada bat. 10. atalean gertatzen da gauza oso fuerte bat, baina ez da esaten norekin gertatzen den. Claro, guk ez genekien norekin zen eta mundu guztia irakurtzen. Bigarren denboraldiko amaiera, istriporena, potentea izan zen. Baina hau askoz potenteagoa da. Amaiera hau oso divertigarria izan da grabatzeko. Momentuan guretzat aktore bezala irabazi arten egin ez den zerbait da. Eta orduan aktore bezala kokatzen zaitu beste gauza batean eta gainera emango du 5. denboraldi bat oso ezberdina. Orduan ni oso eskortuta dago amaiera honekin. Gertatzen da, hasieran atalean ematen da informazio zati bat eta gero flashback moduko bat antolatzen da, ez? Orduan guretzako ere ikusle edo irakurle bezala flashback hori zen puzzle bat bezala. Zeguk bagenekien zein zen emaitza, baina atala pasatu enean jutin ginen deskubritzen pistak. Ze badakizu nola baituko den, baina ez dakizu nola iritsi garen puntu artera arte. Orduan ziren denak begiradak. Niko goratzen duzera, bazuko besan baduzu, orduan agian zu. Nik uste ikusleak geratuko direla galdera oso garrantzitsu batekin, amaiera ikusi eta gero. Galdera zen arenerekin. Zer gertatuko zaio areneri, bizirik aterako da, ibiliko da. Baina aurten galdera da pertsonai guztiekin. Osea, inkognita da pertsonai guztiekin, ez dute bat ere espero zer gertatuko den, eta teoriak egin ditzazkete, baina milaka, ze ez dago gauza argi bat. Orduan, nik uste hurbiltzen zaizkigunean izango dela, baina zer gertatu da eta egongo dira 5. denboraldia ikusteko irrikitaz fijo. Pasaden egunean, Angela eta biok komentatzen egon ginen, irakurketaren egunean, azken ataleko irakurketaren egunean gure impresioak, zer iruditu zitzaigun, nervioak, eta gaur azken atala ikusteko aukera izan dugu, beraz nirekin, Dorleta Urreta Bizkaia dago. Eta komentatuko dugu apur bat, zer iruditu zaigun, ez? Oaintxe ikusi dugu 10. atala, baina zer da hoi? Kaos bat. Gelditu beha? Baina ze intensidade. Eske grabatzerakoan ez du ematen, baina atala behin montatuta da super bizkorra, Oso azkardoa eta gu dakizkigu asko gure tramak eta aspaldi irakurri gendun, eta gero ikusita dana, ez du batera ematen, beste atal bat ematen du, bai. Hau irikita, ni gelditzen, hola Leon, pasada bat. Gainera komentatu dugu, denboraldi guztia dela, nahiko ez motela, baina bai mantxo doala, eta azken bi atalak. 9 eta 10 dira, aldapagora, hola, eta hola uste zaitu. Bai, gainera, hasiera, da kontraste pila bat eragiten du hasierak. Ez dezu espero, bapatzen zer da hau. Eta gero ulertzen dezu, baina gelditzen zea flasheatuta. Bai, zera beste movida bat, 9. bukatzen da puntu baten, eta 10. batean radikal. Nun daude, zei da pasatzen, eta gero dena ulertzizu, baina hasieran gelditzen zen impactatuta. Guztiz da osabarik geratuko zaren ikusten duzuenean, gu gelditu ginen irakurtzerakoan eta ikusterakoan ere. Gelditu egon, zur eta lur, hoxe getu ginen. Bueno, mila esker gurekin egoteagatik denboraldi guztian zehar. Eta orain jakizue, geldialdi edukiko degula, aste santuan. Bai, baina itzuliko gara, ez? Bai, noiz? Apirilak 25 Makusin eta maiatzak 9 ETV-n jarriko dugu ez azkeneko atala. Bai, uste baiet, ez galdu, itxoin pixkat, baina hortxo ongo gea bueltan. Ondo segita zaindu zaitezte. Aio! Eskerrik asko!